Bai, hori da beste adibide bat, ez zein zientifikoak izan daitezken zenbait erakusteko, ezta? Txerritxo bat edartzen delako eta esatea txerritxo hori nahita nahi ez hori marrazteko gorko komiki edo baldin nahi ezagutu behar dela esatea, niri iruditzen zait, ez dakit, aurkeria bat. Aurkeria bat, gehiago txarretxe danalako horrek baldin bada darama gezi bat sartuta. Walt Disney ikusi duzu ezekula txarri bat gezi batekin, baina pieza horrek bi alde ditu, pieza guztia bezala. Eta konsultu da daitezke interneten argazkia. Eta bestaldean ipintzen da Fauno, eta gero Mammers eta Mamerko. Eta bueno, ba, begiratzen, topatu dugu, ba, Mammers Mamerko mitologiako personaia badala, Plutarkok aipatzen du behin, baina aipatzen du, da Mammers Mamerkok ba, nola basorde bat izatu zuen ba, bere amoranteari emateko. Nik uste dut, hor pista badagoela. Oin, norbaiten buruan kabitzen da, falsifikatzaile trakez bati bururatu zaiola Mammers Mamerko existitzen zuela komisioko inor konturatu ez darean da besteok ere baia bi urte behar izan dugunean topatzeko Mammers Mamerko eta txarritxoa edo basurdea lotuko zuela. Osea, ze falsifikatzailearen mota era horrean gaude, egiten du galdera.